Zientzia ... Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Bezarkatu gabe, bezarkatu daiteke. Ukitu gabe, ukitu. Iraultza teknologikoak ahaztu egin du gure azala. Unibertso virtualak ukimena kendu zigun. Pandemia garaian ordea, horretarako teknologia garatzen hasi ziren. Ahaztuta bazuten, ederki ekarri dute gogora. Gaur, ukimena teknologian sartu dela esan dezakegu. Aptika deitzen zaio, eta horri esker, ukitu gabe ukitzen dugu. Urrutiko ukimen sentsazioak sortzeko ikertzen dute gure gaurko gonbidatuek. Bi ingeniari dira, bata aptikan aditua, bestea material adimenduetan. Josu Irizarri eta Xabier Sandua. Ongi etorri zientzia ... Mi esker, bai, kaixo. Josu Irizarri naiz, ingeniari industriala, eta oraintxe bertan informatika departamentuan nago doktoretza bat egiten aptikan. Landu dudana, bada ukitzen ez den aptika. Hala ere, nire bihotza elektrikoa da, ze nire ikasketak ingenieritza elektriko eta elektronikoan hasi ziren. Ni Xabier Sandua naiz, Juartetik nator, eta berriki atera dut nire doktoretza, materialen zientzien arloan. Guk egiten duguna, bada argia erabiltzea, gainasal funtzional batzuk aktibatzeko, eta ingurumen arazo larriak konpontzeko ez. Josu, azalduko diguzu zer den aptika, hasi baino lehen. Aptika, optikarekin relazionatu dezakegu ez. Guztiok badakigu zer den optika. Optika ikusmenarekin zerikusia daukan zientzia da. Eta aptika ukimenarekin zerikusia daukan zientzia esango litzateke. Aptika, ukimenaren zientzia. Ukitu gabe, ukitzea. Nola da hori? Bueno, nire kasuan bai. Berez, aptika ukitzearekin zerikusia daukan guztia da. Beraz, zure mugikorra daukan sentsoreak, ukimen sentsoreak ukitzerakoan, hori ere aptikoa da. Besarkada bat ematea, musu bat ematea, hori ere aptika da. Zure larruazalarekin sentiaraztea. Hala ere, egia da nire ikerketa lanean ukitu gabe ukitzen saiatzen garela. Nola lortzen duzue hori, ukitu gabe ukitzea? Gure gorputzak larruazalak badozka biosentsoreak. Horiek, vibrazioak, temperatura aldaketak edo ezetasuna antzeman dezakete. Egia da, sentsore hauek ukitu gabe aktibatu aldezakegula. Beraz, ukimen zentzumena aktibatu aldizugu, zuk fizikoki ukitu gabe. Hainbat teknologia erabiltzen ditugu eta horretan ikertzen dago. Adibidez, berotasuna edo ezetasuna aldaketak argiekin, laserrarekin edo ultradoinuekin eragin daiteke. Beste teknologia batzuk, adibidez, presio aldaketak edo vibrazioak helarazi diote gure larruazalari. Gure larruazalean dauden errezeptore horiek, mekanoerrezeptoreak, presio aldaketak antzeman ditzakete edo nozizeptoreak mina. Eskueta zaratago, ahazten zaigu ukimena larruazal osoaren bidez ere transmititu daitekela. Eta larruazala dugu gorputzeko organorik handiena. 2 metro karratu ditu, gutxi gora bera. 4 kilo inguru. Berez, Gure gorputzen daukagun organo handiena, larruazala, ukimen sentsazio hainbat pilo esango nuke antzeman ditzake. Oraintxe bertan gure inguruan dagoen paradigma bat, human-computer interaction ingelesez esaten dena, euskaraz izango litzateke giza ordenagailu elkarrekintza, gizakiak eta ordenagailuen arteko edo teknologiaren arteko harremana ikertzen du. Eta berez, teknologia hauekin, zentzu gehiago sartu alditugu gure teknologiarekiko daukagun erlazio horretan. Begitara eta hotza oso datuak daude, eta ja aspertuak daude hori. Beronaldi berriek, natibo digitalak direnek, orain zombi digitalak direla. Ze teknologiarekin hasi dira, eta bakarrik bi zentzumenekin, bisuala eta
entzumenarekin. Beraz, zeo zer falta horrez, adibidez gure kasuan aptika sartu nahi dugu gure bizitzan, baina ere usaimena eta daztabena zer. Aptika gutxienez errazagoa da sartzea gure bizitzan. Ze larruazala aktibatzeko modu asko daude. Material adimendunek bere biziko garrantzia dute sensazio horiek errealistak izatea lortzeko. Zein eginkizun dute material adimendunek gailu aptikoen garapenean? Aptika da gero eta gauza berriagoak ikertzen ari dituna, eta materialak badira, oinarria bada, data sorta bat, esaten duzuna Josu igual ezaben du, pues bar dut, material bat, propiete hauek egiten duena, gu egiten duguna igual da gehiago biobateragarria dena, material hori bilatu, aurkitu, eta hau da, materialak aptika behar dituen beharroietara moldatzea. Mota askotariko material daude ez, orokorrean berizialdira 3 motetan ez, metalak, polimeroak, plastikoan, eta zeramikoak ez, eta material bakoitza badu sentsazio bat ukitzen duzunean. Eta material baten testura, gogortasunak, malgutasunak gure esperientziak baldintzatzen dituzte, ez da? Hori da. Adibidez, egin genuen materiala, ze genuen plastiko edo polimero biobateragarri bat, ez, gorputzan sartu alizateko, eta material horretan sartzen genituen metalezko partikula batzuk, eta azkenean metalezko partikula hori ez egite dute materiala gogortu. Orduan egiten ari gara material konposatua, hau da. 2 material mota elkartzea zertarako propietate mekaniko on batzuk lortzea, ez? Badugu polimero alde batetik biobateragarritasun ematen digun materiala, eta beste alde batetik magnetikoa eta gogortasuna ematen duen beste materiala dela burdinezko partikulak. Bai, eta zu behar duzu bere materiala behar dituzu. Zain orzu, nik Xabier behar dut. Bai, beharrezkoa da, zer materialetan ez naiz aditua, bera da hemen aditua. Eta nik gero aplikazioak edo ideiak, prototipoak egiteko materialen inguruan beharrezkoa da ikerketa lanon bat. Baliogarria izateko, adibidez nik ez nekien material adimentsu hauek existitzen zirenik, baina Xabierengatik bai, azkenean polimero bat hartu zuen, gero burdinezko partikula juntatu, eta polimero termomagnetik ze berotasuna aplikatzerakoan urtzen da eta flexiblea bihurtzen da. Eta egoera horretan, gero eremu magnetikoekin itxura aldatu aldiozu. Baita itxura aldatu ere materiala eukitu egin gabe. Bueno, momentuan ere horitzen naiz egin genula eskultura bat ukitu gabe. Ze azkenean burdinezko partikulak mugitu dituzu ukitu gabe, iman batekin, eta ukitu gabe itxura aldatzen zuen, eta azkenean Pokemon itxura zeukan eskultura bat egin zuen. Bai, polita, azkenean 3 dimentsioetan dago, eta ukitu gabe eragindako eskultura da. Artea ere bada. Begiak zabalduko, zientzia hurbilduko eta adituak ekarriko dizkizugu. Zientzia puntu-puntuan, zuri gustatzen zaizun moduan. Pokemona jostailu bat zen bi ingeniari hauentzako. Aptikaren aplikazio berriak bilatzen ari dira Smart City eta Inamat institutetako beste ikerlariekin batera. Material adimendu hauek, adibidez, medikuntzan badituzte aplikazioak. Interesgarria da, ze materiala, badugu polimeroa, Plastikoa bai, eta sartu aldugu eskuekin heldu ez garen leku batera. Orduan, badugu abantaila hori, eskuak sartzen ez baldin badira, sartu aldiogula bero bat, direla 50 gradu, ez da kriston beroa, eta orduan, bero hori aplikatzen eta kanpo magnetikoa aplikatuz, aldatu duzu itxura, distantzia batera. Hori adibidez, zure gorputzaren barnean sartzerakoan, kriston abantaila da. Medikuntzan probak egiten ari dira, pilula bat irensterakoan agian izan liteke ez, zure gorputzak ongi ez absorbatzea. Beraz, material adimentsu hauek biokompatibilak izan daiteke. Zer esan nahi du hau? Beno, zure gorputzaren barruan nanoerrobotak izango balira bezala funtzionatu aldezaketela. Kasu hauetan, hori Xabierrek esan duena, berotasuna kanpotik material hauek aktibatu dezakegu, pizka bat agian deformatu, flexibleagoak dira, eta gero eremuk magnetikokin, gu magnetikoak ez garen ez,
material hauek kanpotik mugitu ditzazkegu. Eta gaizki irentzi dugun pilula hori gure gorputzaren barruan bultzatu eta ailegatu behar den lekura ailegatzea lagundu. Tasiak dira hori egiten? Bai, badaude hainbat ikerketa lan, zure garunaren barruan sartzen zen hilo moduko bat ere bazegoen material honekin. Eta hori bazen aneurismak detektatzeko, oraindik froga moduan dago ez da medikuntza arlora aplikazio moduan ailegat. Beste adibide berritzailea, ukipen pantalla dinamikoak dira. Bakarrik zientzia fikziozko filmetan ikusi ditugun pantailak. Ikusmen urritasuna duten erabiltzaileek braillez irakur lezakete, baina ez bakarrik beraiek. Adibidez, proiektu horretan bertan genuen beste proba bat bazen puntu zehatz batzuetan beroa aplikatzea eta puntu zehatz hoie kanpo magnetiko baten bidez gora namatea ez, materialetik ateratzea. Imaginatu, materialen gainezal bat dugula eta material gainezal horretan puntu zehatz batzuetan beroa aplikatzea eta azkenean kanpo magnetiko bat aplikatzen duzunean, beroa aplikatu duzun puntu horretan maltsatuko dira eta hori erabili aldugu braille kodigoak sortzeko adibidez. Izango litzateke itsuentzako liburu elektronikoa. Izan dezakezu material honekin egindako xafla bat, bidimentsiotan, bai? Eta hori, Xabierrek esan duena. Beroa puntu espezifikoetan aplikatzerakoan teknologia askorekin, izan daiteke infragorriekin edo argiarekin edo laserrarekin zehatzagoa da. Gero, berotu ondoren, eremu magnetikoekin partikulak gorantz egiten dute eta osterakoan braille kodigoa agertu daiteke. Izango litzake orduan liburu elektroniko braillez. Bai, elektronikoa ez, berez. Ez dauka elektronikarik, baina elektronika gabeko liburu elektronikoa material adimentsu hau itxura aldatu dezake. Behin eta berriz erabili dezakezu, zergatik material adimentsu hauek temperaturarekin aldatzen dutelako. Esan dugun Pokemon eskultura hau bezala, baina kasu honetan xafla batean eta hori, puntu espezifikoak berotzerakoan altzatzen dira, baina bera joateko ere adimia badokate. Berotzerakoan urtzen dira berriz, eta xafla moduan geratuko lirateke. Beraz, izan ditzazkezu, itsuentzako braille kodigoa, xafla bakar batean, behin eta berriz agertzen eta desagertzen. Eta prototipoak badira? Oraindik ez. Etorriko dira, horrek duzunean, ez bakarrik itsuentzako, guk ere ikustea xafla batean nola gauzak aldatzen diren, bizkat futurista izango litzateke, azkenean zientzia fikzio filmetan gauza hauek ere ikusten dira. Eta azkenean gaur egun erabiltzen ari dituzten liburu elektronikoa, kriston elektronika erabiltzen dute, eta azkenean gu materialekin lortu genuena, elektronika hori simplifikatzea ez. Materiala da gehiena egiten duena, eta garrantzitsua dena bero puntu horiek non aplikatzea biratu, eta kanpo magnetiko bat aplikatzea, eta listo, eta elektronika simpleagoa izanen du. Eta etorkizuna. Nola irudikatu teknologia horien bilakaera datozen 10 edo 15 urteotan? Nire kasuan errango nuke gehiago sendiaraztea. Nola, lehenago erran duguna ez? Ikusmena eta entzumena oso garatuak ditugu gure gizarte modernoetan, baina, agian gizarte esain garatuetan garatuagoa daukaten Wikimen zentzu hori ere berriz berpiztu beharko genuke ez gizarte honetan, teknologiaren dependienteak gara gizakiok. Eta sortzen ari dugun mundu distopiko honetatik pixka bat aldentzeko, ukimena beharrezkoa da etorretarako aptika. Zuk gehiago sentiarazten baldin baduzu, zure zentzumenak limitatzen ez baldin badituzu, afektibitatea eta teknologiarekiko daukasun harreman hori hobetuko da. Xabi? Nire arloan igual gehiago, adibidez ez, aerosolgailuetan, aerosolgailuen palak, material konposatu batez daude eginak ez, eta gure materiala dimentsua beste material konposatu bat da. Osagai dira berdinak ez, plastikoa eta beste materiala edo metaloa saltzen duzu hor, propietateak hobetzeko. Eta azkenan, ni ikusiko nuke, adibidez, aerosolgailuen kasuan materiala hau sartzea, ez, itxura aldatu alizatea, eta itxura aldaketa hori eramanen du igual energia hobe aprobetxatzeko ez. Haizea nola etortzen denaren arabera, energia hori aprobetxatu modu batean, bestean.
Aptika eta material adimendunak gure mundua aldatu dute. Eta zalantzari gabe oraindik gauza gehiago etorriko dira. Josu Bizarri eta Xabier Sandua, Nafarroko Unibertsitate Publikoko ingeniariak. Esker mila nitz, zientzia puntu-puntuan izateagatik. Mila esker. Zientzia puntu-puntuan. Zanuntza! Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientzia, Berrikuntza eta Unibertsitate Ministerioa.